Ba. Isaac Puente Amestoi herriko sendagailen omenaldia. Pankorbo mendi zinturrean frankistek 1956ko irailaren batean hil zuten. Isaac Puente eta Pankorboko udaletxeko korporazioa izan ziren fusilatuak beste egun baten. CNT sindikatuaren arren anarkokomunismoaren sendagile anarkista izan zen. Medikuntza zabaltzailea zuntzua izan zen. Bere ustez, medikuntza soziala izan behar zean eta honako hau zioen. Persona bera baino medikurik hobeago ez dago. Buenaventura Durruti buru izan zeneko Komite Nazional Revoluzionarioan hartu zuen parte 1993ko abenduaren 8an. Azaroaren hauteskundeetan eskuindarren garaipenaren kontrako Ebroko altzamendu eratu zuten. Isaac Puente Amestoi torturak pairatu zituen eta auzipetua izan zen 1994ko maietzean. 1996ko altzamendu frankistaren ostean, Maetzu alde frankiste egoetan uztailaren amaieran espetxeratu eta Gasteizko kartzelara eraman zuten. 1996ko irailaren batean Pankorboko mendi zinturrean gauez fusilatu zuten. Baita ere Pankorboko korporazioa. Agur eta ohore denari, bai Isaac Puenteri eta bai korporazioari. Osasuna eta askatasuna, gora iraultza sozialista! Gora Euskal Herria askatuta! Borrokak ez du etenik, JK! JK! Irabazi arte.